kablea gotako du batzetik. Eixo Gabon, Zaldibarren gara, Olazar txapelketak 35. edizioa du, eta dagoeneko esan daiteke txapelketa tradizional badela. Eta pilotari asko direla, hemendik pasatu direnak, eta asko berak nahi bezala beste mailara batera iritsi direnak. Hori da, batzuk lana gogotik egiten dutelako urtean zehar, gero hau antolatu ahal izateko badakizue. Hasi berria da txapelketa, eta San Silvestre egunean, urtearen azkenengo egunean, ohikoa denez izango dira finalak. 16 pilota lauterdiaren barruan, eta 16 bikote binaka. Eta hainbeste lan egiten duten horietako bat, Enrique Agirrebeitia. Enrique, bueno, gu ailegatzen gara, pilotariak kantxan daude, baina aurretik hemen lan asko egin behar da, 35 edizio antolatzeko ere. Gabon, bai, aurretik bastante lan inbidata. Nik esango nuke aurretik barik, urte guztizen onbidozule, jenti zelan da bilen, da nahiz de frontoita junteten espasa pedikutatik eta entera, zein ze joko iten da ben, da zein zelan da bilen, da apur bat urte guztiko lan aizeten dela. Bueno, hasiko gara lauterdiko partida batekin, eta hemen bi gazte ditugu. Batetik daukagu Ituarte, eta bestetik Uriondo, eta batak 18 urte, besteak 21, bi pilotari gazte, bi pilotari era bat ezberdin. Bai. Bi pilotari oso desberdin ebizek, bata irurte zarragoa, da bestie 18 urte. 18 urteku, lehenko aztien bakeko txapeldun urten da. Nani bentote joko honin deula. Da bestie joko zuzen nagoak gutkoto nahin jertzu eta joko zuzen egiten da bena. Da oso joko desberdina. Aber, ingerra ala joku giro azten da ben. Ni bentote Ituartek mobidu ingo da bela eta mobitzia zingo zala mina apur bat. Ostantzegin golpiaz gehiago uri goitia da. Bai, gertatzen dena da, askotan golpe desentea dutenak, adina hauetan ohitzen direla partidak irabazten kolpearen ondorioz, eta postura ere askotan beko postura izaten dute, eta hemen dena aldatu behar da. Hemen lauterdiaren barruan beste mundu bat da, ez du ematen, baina beste mundu bat da. Danetik inbida apur bat da ber. Guri goitiako oso bizi joten dau, da lauterdi barruko joku luzian lehenako klasiku egiten dau. Da bestiek total desberdina. Bestiek ikuseko laster, bai egin goitu zabalea moztu, zulora moztu aide eta oin bezalan botiboleo joituen pelota bi. Gaizat desberdin, lehenengo tantu zabalea. Bolakuk nipen tote geixen goitula, zeperen joku hori da. Apur bat sorpresan hartzen jugan, apur bat desberdina da, deko joko bat... Estaitan izango dututen... Baltarik jetortezin bat, tako askoaz eskuden da zelan goiti berata joto den, honepearen antzako joku badeko apur bat. Ez garen besteku, bai. Bueno, joango, gara ezagutzen Faben Ituarte, atxondokoa da, 18 urte ditu, eta kuriosidadea, Faben izena, berez Fabian dela, nik ez nekien, hitz hau ez nuen ezagutzen. Faben Ituarte, eta Imanol Urigoitia berriz, Zean Urikoa da, eta botileroak ikusiko ditugu, zue hor momenturen batean, batetik Faben Ituarte aita, eta bestetik Josu Mendia, hau Zean Uriko pilota eskolako arduradunetako bat da. Ea, behin pilotariak bere onera etortzen direnean zer eskaintzen duten, ematen du askoz klasikoagoa dela Urigoitia bere aurkaria baino.
baina lan egin beharko du. Pelota erreza bota dau bera, claro, mobidu inau bastante eta hori mobitzi inoi betxako guztetan. Da, Fabenek hori jende, mobidu jende kontra ez zulora eta zabalera eta minen dizo egiten horretan. Kontua da irailaren 22an, Urigoitiak Okamikari irabazi ziola, 22 eta 16. Bai. Beraz, honek bigarren partida du, txapelketa honetan, eta hori abantailatxo izaten da, nolabait dia giroan murgiltzen zara, eta zeure buruarekin ere konfiantza pixkat izateko, bigarren partida beti hobea izaten da lehenengoa baino. Bai, partidu politia egan, azkenien zeizen bat antun aldi, etotzan zei bat antun aldi ero, eta otzan bastante pelotan inde. Ikusteko moroko partidu hona inde. Bai, dagoeneko jogatu dira, partida batzuek hemen Olazarko honetan, aipatu dizuegun hori. Binaka aurreko etxea eta Kuairan amarrean gelditu ziren. Gero ikusiko ditugu nola etxea eta Lizeagaren aurka. Astebete beranduago Kortazarrek 18an utzi zuen Beitia bigarrena. Eta Binaka Etxanizek eta Lozak 22 eta 2 irabazi zieten Erkiaga eta Emaldiri. Astebete beranduago, hau da urriaren 6an, Aranbarrik 5ean utzi zuen Lizeaga eta Fernandezek eta Eskuzak 17 tanto egin zizkieten Zenar eta Olideni. Joan den astean, Altunak 22 eta 21 irabazi zion Apesetxeari. Hemen bi abizen ezagun dauzkagu. Bai, Altuna eta Apesetxea. hori partidu esan lehenengo beratzin igual ez arte ero justu junzien, amarretik ero junzan Apesetxea 21 batera, 21 bat eta 12 irabazten alazte jameiru, da ero ameiruko 22. Juantxo. Apesetxea hau Juantxon semea da? Bai, Juantxo Apesetxean semia. Goizu eta Raberaz. Bai. Eta gero Ormaetxek eta Irazuzta Barrenak 19 tantu egin zituzten De La Fuente eta Laskozen aurka. Beraz, Irurtzungoak aurrera. Iruna. Ez detuzte, ordu eta erdiko partide guziko dugunik. Hauek bizi jokatuko dut biak ere. Ze erraz joaten den, aide hartzera. Eta zenbat rekurso dituen mutil honek. Dagoeneko nik uste dut, 3-4 jokaldi ezberdin eskaini dizkigula, eta begira, orain ere. Kontra de jue beti inkomodo ibintzen dau, jarten dau. Hain be, zabale da marko du, zuluen zulotik atzera, eskerretik eskerrera. Baina hori botatako izan da, Enrique. Bai, botatako, lehenengo marka bintzeu zabaleruz, Urigoitia zabalera junta eta zuloti zulora. Daukana da, nola esango dut. Mugimentotan da, mugimentu bereziak dauzka. Baina aide jartzeko afizioa dauka, hola, beldurtzekoa. Baina, hortzi duzue, Urigoitia, goleaz ere indarra eman dio pilotari. Eta huts, hori eztabaidari gabeko hutsa izan da. Beraz, launa. Claro, oso desberdine die, bata velocidade mototza eta besti jugadi ingudu eta zeinek gainditzen da. Nipento luzera jugadi jendabenak itxiak kantzeko dara. Bai, baliteke. Hane batera eta beste daineketan da bilena bino, luzera. Bestalde, Enrique, txapelketa hau, Olazar txapelketa hau ia hasi berria dugunez, kontaidazu. Asko kostatu alda aurten ere entresaka egin eta 16 pilotari aukeratzea maila honetan, eta 16 bikote binakako mailan aldago nahikoa pilotari aukerak eta gogor xamarra egin beharra izateko. Bueno, nik aukerak eta gogor xamarra minio esango nuke, aukeraketan, nik honek bikotiok inituen ustelien, julioen. Agostuen,
oporrakoa, federazioen da zerin, da egiten inok ez du lan egiten. Da, septembrien erditzen hasi ginen gut, federazioek, Euskadiko federazioek gaintzozku, izena danak, por escrito, emoteko 15 deun harina. Orduen, septembrien lehenengo nomo bitu izenak. Da gu hiltega, Hau da, a ber. Txapelketan parte hartuko duten pilotarien izenak eman behar dira iraila hasieran. Ba, irailen hasiera. Da, por escrito, kluen zeiluaz da zerien. Da, klar, hori kosta egiten data. Esatotze zu batzu, ja, nos jokatu bidute, bai lazaruen. Zerrenda Luze buru xamarre, da. ez? Luze xamarre. Zerrendi iti ez da hainbeste kostetan. Txarrego izaten da zerrendi inge, gero deitzozuni jokatu bidabela, batak eskuko mine bestek partidu bestaldien da lesino asko da horretaten da buruko minen dizu. Zerrendi bastante errezitzen da. Ezeutuz, gero, horretako ibilin bidat, ezeutun bidat pelota. Gero gertatzen dena da, zerrenda hori aldatu egingo dela. Pilotari batzuk ezin badute etorri, beste batzuk deitu behar zaie. Beste batzuk deitu bizake. Horrezeten da zaila topetia. Eta gero kalitatea mantendu nahi da, eta emaitza alde handiak ez dira onak izaten, hemen izan dira partida batzuk 22 bukatu direnak, baina antolatzaileek nahiago dute 22-25 baino. Eta orduan horrek esan nahi du, oreka ez dela hain erreza. Hori zaintzen hitek jo aleginek, asti honetan paso bat eta ezostan batek, bik ezostan. Ez que ez teneu eskutik ondo, bai jungo naz, eskutik ondo ez pasauz ez etorri. Gatu txit. Etorrit gaizki jokatzeko eta ero bilurretik, galtzeko bilurretik esan eskutik ondo ez daula eta galtzen badau eskuko mineukiot eta ez. Hor lagun etopetie, zera etopetie bastante kostan da. Oin lehenengo zamarrien topeteitu jokatu usta bena. Baina gero urrerago izan nien, ja semifinal batzuta eta sartze gehi nien, nundik hartu ez dugu egiten. Hainbeste jokatu duten die, nivel badekenak, gero solte garatzen diena, baneka bat oten di ondo da bizena, baina ez da nivelik emoten. Da, ere sartzea partidu kojo izti izaten da. Dordu natzeitu, txapelketan onduen ikusitun baten batzuk, geuz hartu. Bueno, batek suplenti bidean nien, geu jarri suplenti. Baina denek hemen jokatu nahi, albaldin badute behintzat. Eta harin nintzen iasko txapeldu nahi begira, eta besteak beste Morga Etxeberria ikusi genuen finala jokatzen. Eta irabazten, okerrez banago, bat handa kontra ezaltzan. Eta zera, begira horrein, profesionaletan ari da, eta, bueno, nahiko txukut ezako dugu, ez? Bastante txukut. Semifinalien iztu eta pemitxu urteban, da gero Morga Etxeberrien azkenengo partidu despedi hemen jokatuen jaitzetan. Da iztutak irabazitzen Morga Etxeberriai, joina iztuta dugu hor debutetako. Bai. Nipen dut... Gaztetxoa ez alda. Gaztetxoa ez oraindik. Kolpe ederra dauka eta bi esku eder eta... Ni neutzape gaztetxu da, baina, klar. Segun gero zelan zaintzen daen bere buruero, enpresi zelan zaintzen daen beha, aztien partidu bat, por ejemplo, ondo deunin ipinik entrenamentoa da zain juz gero, nik aztien ez dut. Afezin dutan behiten dira, ez toke dizak. Eunin partidu bibiguel da iru taulakuek. Baina hor nipen dut pelota dezenpera pebida laburua. Beren... Ondoko ere bai, Ondoko, bai, gurazu gero beraz abixen apeta, hor fatore asko sartzen da. Sei eta zazpi. Esan dugu, bi pilotari ezberdin direla, baina markagailuan nahiko orekatuta dago. Bat eta huts hasi da irabazten Itu arte, banako berdinketa lortu du Uriko Itiak, gero 3-1 atxondoko aurretik, 3 berdinketa, 4-3, 6-4 aurretik Zean Urikoa, eta orain, zakea eta partida berdintzeko aukera, Faben Ituartek lortu du. Zakez Zazpinakoa. Hortxe duzue.
pilota ez da gehiegi atera. Enrique, zuetzea, zuk etzera pilota bizia jartzearen aldekoa. Bueno, Lauterdiaren barruen ezen nahi dut. Lauterden barrun ez. Lauterden barrun, da hori enpresakukin behinoz ez da gehiago bat, eta Lauterdi barruen Mateiz larra ipintia. Profesionaletan, bueno, resta bastante ondo iten dabe eta defenditzen dabe, ja. Gazte mailan gure danak etxeten dabe. Saketako dana pumpan peloti. Dago partidu gutxin 10-12 sake, resta guzin, ez da ikusten partidik. Bai, pilotariak ez duelako ikusten erresto egin behar duenik, ikusten du bakarrizak egin behar duela. Pelote ikustetako pelotazo bat eta ero tanto eta zera eta partidu ikusten datorna pezoso ikusi buruzeten dago. Deuren dago bentakan da. Horretara etortzen da. Partidu pelote du egiten badu ikesitzen da, bideo batez pelotan. Bai, suerte pixkatekin, o puxkatekin, ez dakit, baina gainean izan da. Nik uste dut, antzeko zerbait egin nahi zuela. Bai, bota gaitzen jau, baina... pentsau dut txapara doila, eta bueno, egiten da nien, bera, susto morun, edo, ba. Begira, hor nola hartu duen pilota, gurutzatu egin zaio Urigoitia. Bezu, altzaitu buena inago nien. Bera pentsau falta da doila, pentsau da bela eskuntik urtutzen nien, ez bueno. Bai. Gero Urigoitia bukaera xamarrean gurutzatu zaio, Gaina, beno, tantoa gorri izan da eta horrela beharko du. Bederatzi eta zazpi eta zakea eskuinez egiten du atxondokoak, baina eskerrez konfiantza handia dauka eta gainera joko ezberdina egiten du. Eskerraz minondizo egiten da. Da, apur bat bestietatik desberdina, ez obiet ez txarra gu, tipo bat dako, bedorrena. Bai, baina... Behorren jokerak eta hori... Baina azkenean hau espektakulo bada eta nik uste dut horrelako pelotariak ere behar direla. Hombre, bider direla. Denak galga bereko pilotariak ezin bai izan eta Utilonek errekurtso handiak ditu. Batzuk posturiei asko behitzotzo, nik hori beti zot. Lajo posturi honak ezeko esan, atzela egonen eta ikusten da. Beti posturi eleganti izeti eta pelotazuk eleganti eta posturi eleganti eta galtzi. Bai, hemen egin behar dena da joko atera, era batera edo bestera. Eta egia da, Enrique Agirre egiteak esaten duena. Pilotazaleak, batipat gazte hauei, asko erreparatzen die, ze postura, bi besoak erabiltzen dituen. Normala da. Askotan aipatu izan dizuegu, hauk ikustera askotan etortzen garela geure buruarekin apostu egitea, honek aurrera egingo du, ez du egingo. Hori komenta ez dut, zera asko egiten da, eta bat egingo dut, gero handik urtita esaten nuan, egingo ala. Bai, baina asmatzen ez dugunean ez dugu zer esaten. Ez, hori Begira, orain ere kantxe erdian, eskerrez jarri da, normalikoa, Gerri egin dio Urigoitiak, edarki jarri dio, oso ondo. Hor, bazeukan denbora, bi pausu atzera egiteko eta... Beren afezinu ez da hori, bera da aide sartzaile eta beren joko hori da. Hori ere, askotan ikasi beharreko izan, eta begira hemen zenbat denbora izan duen, Urigoitiak pilota jodunetik bera zartu duen arte. Hortzekoan atzera aurrera nahi zuen egiteko moduko tartea zeukan. Erabaki du bertan egotea pilotaren zain. Eta horrela 8garrena Zeanuriko pilotariaren zat. Bederatzi eta 10. Eruteko moduko izan da, ez da ondo azarta da. Ez sakerreztetan daiteko, horrek ipinten da beste tako azlan ina dut, tako lartxo ipinteko. Haide sartzeko eta ondo. Sakerreztetan daiteko eta hainbeste tako azlan. Hor gehiago, pixkat pilota zartu egin behar da eskuan. Eskuen, hori holan uzeu bentzetuko gauin, holan akoston buruzko holan izango da.
Gero, otako asko jarri eskeo pilotak bera ere azkarra egiten du. Bai. Minik ez. Minik ez hori da. Horrengoan eraman du, Urigoitia. Zabaldu, Igerri egin dio Ituartek. Hor du aukera. Motibolea, Goitibera. Oraingoan ere Goitibera oso ondo, bigarren botean bai, bigarren botea izan da. Gustu nabarmen xamarra izan dela. Atzeko... Botibolea jota, atxikirik daula Goiparik, Ez. ondo jota pelota. Bai. Begira hemen, postura. Hor ez dago... Hor zapla eman dio. Bai. Batzutan egiten da hor eskumuturrarekin. Eskat jokoa egin eta eutxi pilotari eta gero bota, baina ez dut uste oraingoan horrelakorik izan denik. 11:09. Gogoratu, Zaldibarko Olazar txapelketaren 35. edizioa hasi berria dela, orain aste batzuk hasi dela, eta aurten ere pilotari eta partida ederrak ikusiko ditugula. Formabikoa, ez da pilota zabaldu, berriz ere zabaldu, oraingoan atxondokoak, eutxi Urigoitiak. Zean urikoak jetxi, baina aztertu ez. Izan daiteke nekeagatik, baina nik uste dut ondo ailegatu dela pilota horretara. Makurtu ez da Bai, tente xamar. Tente xamar, bai, begira hor. Gero ez dakit agian bere buruan jokaldiren bat ere izango zen eta nekea tantoa nahiko gogorra izan delako eta bukatzeko gogoa askotan aurkari izaten dira. 11:11 oraingoan Zean Urikoa da sakearen jabe eta partida berdintzeko aukeran dagoena. Eta du luze eta lortu du. Bigarrena behintzat badu sakez, ez dakit bakarren bat apuntatu gabe utzi dudan, baina bederatzigarrena eta 11garrena behintzat sakez lortu ditu. Ituarteren 7garrena ere sakez izan da, baina esana agian bakarren bat utziko nuen bazterrean, bidean. Bueno, lan erdietara iritsi gara eta markagailuan oreka dugu. Zabaldu gehiagi, kanpora. Atzera izan da, posu bat aurra kumbizan da aurra atxoa sartu. Atzera izan eta bere izan da, eta ero zabalera. Errepikapenak erakutsiko digu. Pilota nun hartu duen. Oso behean zegoen pilota. Eta orduan. Ira. Berak ere desente makurtu behar izan du. Eta pilota kanpora joan da, beraz, 12:11. Faben Ituarte. Aukerakoa du, ezkerrez jarri da. Barruan, ederra. Eraman. Pote okarra egin dio. Baina espero izatekoa zen, horrek bote hori egitea. Aire berriz ere. Oraingoan ezkerrantxoa, Zabalera. Ei! Intentzioa bai, baina baztertu gabekoa eta indarra ere beharra dina ez. Buena junbat zeigul tanto izango zen, zepa bastante atzera utxoa ondata. Baina, bueno, 13:11 partidu egiten da bize. Bai. Partidu horri bilin, bida, deskantzoi pista bartu untxarte bat eta... Okerrez banago Josu Mendiak eskatutako atsedenaldia izan da hau. Eta bere buruarekin harrituta Imanol Urigoitia.
esan ez bezala zer egin dut. Eta badakizue, partidak hain orekatuta daudenean, askotan horrelako hutsek, tantoaz gain, tantoa aurkariari emateaz gain, pilotariari ere min ematen dio. Horrek, zein erraz galdu duen, Baina, bueno. Bueno, jende pixkat bildu da gaur ere, ostegun buruzurian, pilota zale asko dira, behin eta berriz, Zaldibarra etortzen direnak, edo Zaldibakoak direnak, urteetan zehar, txapelketa antolatu izanak hori dakar, plana, udazkena ailegatzen direnean, Olazarrea joango gara. Bai, oitxuri degon asko dut, kartelei behitu behin barik asko. Igertako kartelei apur bat, segun zela pelota daze dauzan, bai, geixa ingurukuk eta dien inda jente geixa etok. Ostantzen beste mordo bat kartelei behitu garipu. Gero ez dugu aldatzen egun izekula. Norbaite pentsatuko du. Honek ez du ordaindu. Zenbat da zarrera? Zarrera, partidu solti eta abonu hartu ezik, eurobi. Zenbat? Eurobi? Euro. Da txapelketako osoko abonua, 100 euro. Beraz, erregalaute zilik izan, bai, bueno. Ia, erregalauta, eta daukazu, 2 partida ikusteko aukera. Kiniela egiteko aukera, eta txuletak eta arduak eramateko aukera. Zan nahi dut, plan badela. Horre pino kasio bi, otzapazta bilurrik ez, kalefazio edarra. Hori. Plan oso polita da Zaldibarra etortzea eta pilotari gazte hauek ezagutzea. Gainean, zabaldu ondo gainera, indar pixkat eman dio eta pilotak zabal aldera hartu du. Zer iruditzen, Enrique? Partida apurtu daiteke edo ez? Ondino segiduko zabe, nik lehen esan duan ikusten dugu. Fabenek ibilik itxia egiten da. Bestia ibilik gehiago egiten da eta luzeo da gehiago kantzeko dela. Hori lehena inoz ezau, gure lehena botilero batek esatean. Fiziko ikonena eskuitoroko boli dela. Hemon peloti eite kontra ez ibili eitela. Gana bera geldi. Bai. Hemen golpien beste diferentzia ez dugu, bota egiten dugu Fabenek, hain behituzu bota. Bai. Da, ero besta aldera, da hori okerra izatik. Oiti bere edertik jo du. Hor eskerrantxoa jotzeko aukera dauka. Eraman. Atxondokoaren aukera, bolea oso ondo jotzen du Mutilonek. Eta txosta. Bolea eta txosta, 15garrena. Konfiantza ikaragarri ematen du, pilotari hartzen duenean batipat, berari garbi dago esker jokoa gustatzen zaiola, baina niri pilota eskuinez, eskumaz, goiti bera jotzen duenean, konfiantza ikaragarri ematen dit. Aurrien eskerrei dugu ondo sartzen. Behorren distantzia txuen eskerrei dugu ondo sartzen. Behorren posturan, Bai. Baina eskuinez indarra ematen dio eta norabidea batipat, 15-11. Gogoratu. Hau Uri ondoren bigarren partida dela. Okamikari irabazi ziola aurrekoan. Gaur lan zailak ditu. Momentuz behintzat, markagailuan atzetik delako. Ituarte edarki zabaldutakoa. Horain egite hartuko du. Ondo. Gora etorrita dago. Ituarte. Bai, apur bat. Gero eta konfiantza gehiago. Postuin ja. Bai, postuin da, bai. Gero puntu horretara ailegatzen dena pilotariak zabaldu ere gehiago zabaltzen du. Marrak bilatzen ditu eta aldatu daiteke partida. Hasi da ni minio konfiantza gehiago jokatzen da bila. Bai. Eta ni nerean nago, Mutilonek eskuin bolea oso bizia du. Amasi, eta maika.
Bai, ointxe bentakatzu hartuta. Hori bino txarraue, bera ikusten da joku hobeto. Bera Bai. arrotzen hasi da eta bestiek antzeta. Hortxe dituzue, besteak beste, Miguel Etxaniz. Zenbat partida ikusi ote ditu gizon honek bere bizitzan. Gaina aficionatu zalea da. Profesionalak ere bai, jakina. Baina zenbat partida ikusi ote dituen Miguel Etxaniz, haundiak. Ez ikusteko, mineri afezin hau kasi gehiago usteta. Da, lantzen min profesionala bai. Gehiago ikusta joko gehiago eta ezen konparo afezin hau altuna bataz. Bai, afezin hau dutan, gul baridade gehiago. Bai. Barrezen batzuk ikusten dit, Nik uste dut gero- beste mundu bat, desberdina. Profesionalei, ez dakit, profesionala direlako. Exigitzen zaie beste gauza bat. Hemen etortzen zara ikustera zer egiten. Ba, ikustera. Ikustera eta gozatzera, eta han ez da, hemen ez dago presiorik, eta lehen esaten genuena, apostu txiki hori zeure buruarekin, honek edarki egingo du aurrera edo ez, hori ere garrantzitsua da. Eromen dauzena berditzek, sekule zeben ikusiko Ituarte igual, da huri goitia be beste erditzek ez igual, da claro, gente barreze ikusitxe ba, no? Ea zer datorren. Horrein maestu hainbeste zabaldu Ituartek, Urigoitia, Beharto. atzera egin behar orain. Hor bai. Arrula berriz ere, aire, oso ondo. Azita da behin. Oigo tantu den be, fiketan hasi ezkero, Ituarte baten ero jundaineketan pelotiana. Bestietan beti Urigoitia ibil da, errekadizta betxu. Bai. Bata geldik dago eta bestea temporo guztia korrika. Besti korrika. Horta da bilen da partidua esti gatsa da. Bai, eta gogoratu, erdilanetan, 11 izan direla. Bai, erdilanetan 11. Eta orain 6 segidan egin dizkio atxondokoak Zeanurikoari. Hor tantu baten apurua gehiago esen ezkero, urrungun be gehiago eseten da, eta urrungun be bai, apurua gehiago beti esete da, hilaran tantuek. Bai, bolarak izaten dira. Eta buruz buruko partidatan gehiago gainera, sarriago behintzat. 17-11. Fabenen zakea. Horren dar pixat eman dio. Hori eutxi beharreko pilota da. PB-etik dator eta eutxi egin behar zaio. Eta oraingoan ez du egin. Lan hori Ituartek. Beraz, 7. segidan. 18-11 aurretik da. Faben Ituarte. Gogoratu, Fabenek 18 urte dituela. Beraz, Urigoitiak baino 3 gutxiago. Hori aldun dira da, horre... Bai, baina mutil egina da. Ituarte gorputz horretan indarra handia dago. Barruan berriz ere eta berriz ere tanto. Bai, hor norabide aldatzea oso zaila da. Eta beste 3-4 aldiz ikusi diogu, zerari Ituarteri postura esker gantxoa jo beharko balu bezala, eta gero zalantza bezala gelditzen da. Ondo jo aldu pilota hori edo, baina dagoeneko 4-5 aldiz egin du eta horrek esan nahi du badakiela zertara egiten. Badaki. Beren joku egiten da. Nik esango nuke onja bilela beren joku egiten. Lehenengotan nervioso ero besti pegaitxo haitzita eta ez da hain ondo bilu. Ni partidu erditzen jarri nala pentoka da. Beren jokola sartu dela. Arra, hori oso ondo egiten du. Jokaldi hau oso ondo egiten du mutil honek. Buruz hori zabala eta zulu bitxo zain jo bierzetia.
ez da lan erreza. Bai, eta natural ateratzen zaio. Begira. Postura ere nola hartu du nor goitik bera. Hor. Goitik bera baina gehiago zeharka. Baina bai. Pilota bazterrera. 3 kuadro parean makurtu da. Imanol Urigoitia, baina ez du pilota txapa gainean jartzerik izan. Hau erzakea da. Horrengoan Zabalera gainean. Hori ere gainean da. Ai. Eta horrein zer, horrein aukera pikaina du. Hene. Eskura eman dio. Etxi. Eta 21garrena. 11 igual ez da 11. 10 segidan, Orain era bat agintari da. Orain ez dago horretan zalantzarik. Hor pilotaka da Trakets zamarra jo du. Baina nekeak eragin egin dio Urigoitiari. Enrique Agirre Beitiak arestian aipatu dugun bezala. Arrisku hortzegoen eta hala gertatu da. 21 eta 11. Faben Ituarte. Txalo artean egingo du bere azken sakea. Partida honetan. Baztertu. Ondo eskarra idez. Zean Urikoa ederra aukera partida bukatzeko. Eta hortxe gelditu da hori. 22 eta 11. Eta behin eta berriz izango du pilota joko berezia dela, Enrique. Joko orekatua egin dute, markagailuak ere horixe erakutsi du. Eta bapatean, batak gelditu eginda, eta besteak aurrera jarraitu du. Esana, Enrique, hau joko askotan ulertu zeina dela pilotaren kontu hau. Ulertu zein ez da, normala da. Zuk nekearen ondorio esaten zenuen, ez da? Bai, nekearen ondorioa. Da, lehenengotan hobeto ibili di, gero apur bate kantzaudan nien, Igerrin jako. Bai, eta gurekin dugu irabazlea, Faben Ituarte. Faben, Enrique esaten du gehien bat gertatu dela Urigoitia nekatu egin dela partida erditik aurrera. Baina nik uste dut pilota oso joko berezia dela. 11 zineten, lan erditan, aldea hundirik etzegoen, eta bapatean 11 tonto errezkan egin dituzu segidan. Pilota gauza berezia da. Ja, nik uste dut izendala joku aldatu dotelako, sasikeran ez dut asmatu, jokaldeak urrunetik bota dodaz eta buru barik ibilinaz jokatzen. Bigarren erdie kontuan hartute, konturatu nazia eskerrien nahi utz handize zeukala, eta orduen eskerra topagotze gehiago eta horregatik takada bat egin dut. Gero, konfiantza hartu duzunean ere, arrastoetatik gertuago pilota gehiago zabaltzeko, barruan lagatzeko, boleaz sartzeko. Konfiantza ere oso garrantzitsua da partida hauetan. Hasikeran egia da, konfiantza bari jokatu dutela, ze denporazko da lauterdia jokatu bari, eta orduen ansioso jokatu dut, ez jat eskuen sartu hasikeran, gero ja pelotari boti hartu dutzat, eskuen sartu jat, eta gustora jokatu bigarren erdize. Baina bake irabazi duen batek ez dauka urduri jarri beharrik, ezan nahi du jokoa nahikoa baduela. Bueno, ez da berdine. Ni berez frontosoan nahiko espezialista naiz, partio gitxi galtzen dodaz, baina lauterdien baldarra naz eta kostateina eta aldemenetika mobitzia, eta horregatik hasikean nahiko berdin dute joan da partidue.
Hemendik aurrera ere aurkariak izango dira. Bai, aurkaria beti daude. Torneo honetan gainera nivel handia dau. Ni uste sartu nazela betikan nivel gutxien daukon pertsona moduen, da posik irabazitxe eta gerra apur bat egot mototen. Gaur bezala jogatzen baduzu, batipat, bigarren zatian bezala jogatzen baldin baduzu, beste batek ere larri pasatu beharko du. Eskerrik asko. Eskerrik asko bai, zuei. Bueno, hauetxek, irabazlearen Bueno, eta esan dizuegu txapelketa honek 35. edizioa duela, hemen gauza asko gertatu direla, pilotari asko pasatu direla, eta honek historia txiki asko utzi dituela. Eta horietako bat eskainiko dizuegu, bigarren partida, binakako partida jokatu aurretik pilotariek tartetxo bat izan dezaten eskuak eta gorputzak berotzeko. Beraz, historia puntu txiki bat, eta berehala gara berriz ere, Zaldibarko Olazar txapelketak ematen duenaren berri zuen etxetaraino eramateko. Oraintxe arte, tartea benetan laburra izango data. Ogarak oso txapelketa handia egin du eta nik uste Bengoetxea bera ere larritzeko moduko aurkaria duela gaurko honetan. Bai, Bengoetxeak izen handia hartu dut, eta ondo jokatzen dabil, baina Ogara apur bate veteranotxu da eta txapelketa honen jau, Bengoetxeak. Ogara. Tantu gogorra, serio hori dira. Bengoetxeak baztertu nahi, lortu. Ogara nahiko lan zuen, pilota ateratzearekin. Eta pasa garbia eta erne ibili da Ogara. Bai, de partido tanto zuen jabe, tanto oso gogorren jabe eta luze jokatzen, eatzen nengo pelota zuen goitxun jodau, goitxi bera hartu dugu, baina goitxun jodau eta pasau. Bai, duen sasoiarekin eta duen kolpearekin pentsatzekoa da. Kantxa osoan ere derrigorrez ondo ibili behar duela. Momentuz behintzat, aidean darama finala. 14 eta 3 aurretik da. Baina, ez diot nik meriturik kenduko Ogarari gaurko honetan. Ez, nik neko Ogara ondo ikustut, Kontra ez jugurtotza hundi jauek eta joko honin deuenak eta ezin jauek, Ogara ondo jokatzen dabil. Bengoetxearen sakea. Bere aukera. Bengoetxea. Telazterren eraman du Ogarak. Bata gaiztoa jarri, bestea gaiztoa ekarri. Horrela xe dabiltza. Baina gehienetan Bengoetxea da. Agintzen duena. Agintzen duena eta velozia duntitzen moten dabil pelotiai. Eta Ogara larri. Larri benetan. Falta. Hori. Ez da heldu. Arrastora eta beraz 4 eta 15. Eta gauza harrigarri asko gertatzen da lauterdiaren barruan, baina lan txarrak ditu Ogarak lehendabizi partidua txukuntzeko eta gero garaipena lortzeko. Lauterdi barruan sakau asko egin da. Sakiaz bentaja hundila hartzen da eta nibento lauterdi barruan fronto zun bino bentaja hundila dutati erreza dala. Saka uzelan asko egin dan, saketik egin da tantu duk eta gero saki tanto inez dabe, tantu erdi zarritzen. Hortik lauterdi zen resultatu apur bat
alde batera justen dila. Eta 26. Alde ikaragarria dago. Eta ikusleak harrituta daude. Ikusten ari direnarekin. Bengoetxearen sakea. Aztertu egingo da. Bueno. Justu barruan. Horixe ba, justu. Eman berriro ere, Bengoetxeak. Beldurri gabe. Ogarak txapapera. 26. Hauxe, bere azken sakea eta bere azken falta gaurko partiduan falta izan da bai. 3 egin ditu falta. 3 falta egin ditu. Hortxe atera nahi du motz eta txostalde horretara. Saki garriz gaute minen dize bineo, baina. Ogararen sakea. Pilota luze. Bengoetxeak eraman. Ogarak asko arreskatuz atzera. Bengoetxea bildu du. Eta horrein batera eta bestera ibili beharrean da Naparra. Ogara. Pilota zabaldu eginda. Garrez ere pilota gaiztoa Ogararen zat. Gora. 22 eta 11. Oinatz, etorkizuna ez dut uste afizionatuetan duzunik. Leicester izango dira profesionalak ate joka. Nola dago gaia? Bueno, gaia da, beste joete batzuk egon afizionatu maietan, da gero, ez da igual mundialeak entrenatzen ari gero preselekzioa imarra izan den du, ez da noiz izan den, baina mundiala jokatzeko posibilitatea baldin bauket, oktubre aldea hori pensatzen du, gauzekon gehionezko, salto egingo ginukela. Enpresa bakarra da bilatzetik edo gehiago? Ez, nila kontratu egin eta sehartz egin da, berekin deutatu gaut. Gertatzen da leitzan, ze ur klase daten duzu edo zer da, Barriola, orain zu, nautardiaren barruan asko ibiltzaltzarete edo? Ez da egit, ure dela esaten du asko, baina ez da egit. Nik uste afizioa hundi da hola txikitxikitatiken, hor saiatu ga, eta pixkainak egin joan ga, eta ematen du onge izazkiu lau zebatatzen. Ura baino gehiago ere izango da, gaur gauean. Aberregiden. Zorionak oinaz, segi ondo eta urte ondo bukatu. Berdin, venga. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro 0 hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria kilometro 0rekin babestu zuaitz bat.
Hemen gara berriro ere Olazar pilotalekuan, Zaldibarko Elizateko udalean. Gogoratu, lehendabiziko partidan, lauterdiko partidan, Ituartek bigarren zati oso politia eginda, Urigoitia lan erditan utzi duela, eta orain binakakoan, hauek dira protagonistak. Xavier Rekalde Dimakoa eta Imanol Odriozola Urnietakoa gorriz, eta Josu Olaetxea Unanukoa eta Ekain Lizeaga Astigarragakoa urdinez. Bueno, Enrique, binakako hauek ere gauza ugari eskaini hoi dute, lehendabizikoa bintzat, pilota haute xente gehiago ibiltzen dela, aurretik ikusi duguna baino. Ba, normala da, binaka eta peloti apur bat, hemen mailan apur bat peloti binen, dira. Bai, referentzia bezala daukagu Olaetxeak eta Lizeagak urdinez ari diren pilotariek Aurrekotxea eta Guairan hartu zituztera menpean, esan dezakegu, 22 eta 10 irabazi baitzuten, irailaren 22an jokatu zen estraineko partida hartan. Beraz, horrek konfiantza emango zien, baina Rekalde eta Odriozolari irabazteko ere dixente jokatu beharko dute. Bai, nik penetote partidu atzien ez da aldundikongo daurrien Olatxea bizitze bai egule Rekalde apur bat aitziera eta azten bada peligrosu da, zer berak bizik joten dute. Oin berak defendidu bira nien be, aldi itaten dugu, hor dugu. Rekalde bera apur bat atzela dominitan botza, berak miningo dugu. Zer monitutza pelotia, bizi mototzata. Bai, eta gero ikusi egin beharko dugu, Odriozolak eta Lizeagak atzeko kuadro horietan zer egiten duten, nork agintzen duen, nork ematen dizkion aukerak bere aurrelariari. Egia da, partidak aurrean erabakitzen direla gehienetan, baina atzelanien lana oso garrantzitsua da. Zer eskaintzen diguten lau pilotari ederra hauek. Gainean da, eta eramaterik ez. Ondo, oso ondo moztute, Txapaganien velozia diaz, da Txapaganin ondo eta txost. Urruti xamarretik. Bai, ondo, justo aleu da, ondo aleu da. Bai, begira, enun zituen hankak, lau kuadroko arrastoaren atzetik, eta hortik arrisku pixkat hartu behar izaten da. Errepikapenan ikusten duzu velozia emotzeko emonin bitxako pelotie. Bai. Gero, hasiera hauetan askotan pilota bea ere biziago egoten da, eta ibilire geixo ibiltzen da, eta beraz, 2 eta huts. Aurretik dira, Dimakoa eta Urnietakoa. Lizeaga. Odriozolak eskerraz ondo utzi dio. Ez duen baten kolpean aldea hundiri daukatenik, bi atzelariek. Odriozola. Eta huts, hori bai, hori bai izen dela huts erregalua. Bai. Sosarretxekotan sartu gure, bai, hain beha iterdi ingurun onda, eta hortik miniki ez da errezaitzete. Urruti xamartzegoen bai. Ikesteko sartu bida, bai, erosin egutiti sartute, tantu galdute partidu galtzi, bai, baina ez talde pilotariak nahi du irabazteaz gain zen mailatan dagoen erakutsi ere, eta egoten da luzitzeko gogo hori ere. Bai, gogo, horretako peloti dukeratute bidan lekure junbida. Dori zima daiten... Bai, baina
Eira, zake luzea eta ederra. Lizegak eraman. Bai hartzeko aukera, utzi egin dio azelariari. Ederki, hau de pilotaka da ederra. Odriozolarena. Lizega ondo, eruten ondo gaur. Bai. Eskerrantxoa, bizi-bizia, pilota barruan da. Odriozola. Hora ere, ondo eskatutakoa eta ondo utzitakoa. Zenbat balio duen agintzen jakiteak eta agindutakoari kaso egiten jakiteak. Bai, hain ju, beren sasoin hain ju idabe, hori behutze. Enrique, gero hemen bikotek egiterakoan eta ze baldintza izaten dituzuen, hau da. Izan daiteke bi pilotari on, baina agian elkarrekin jogatu ez dutenak. Eta izan daitezke bi pilotari hain puntu honean ez daudenak, baina askotan aritzen direnak elkarrekin eta bikote hobea zein den erabakitzen ez da erraza izaten. Bueno, guk egitegu generalien, aurrelari bati, atzelari bati ditu. Bueno, topo zeuk lagune etorteko. Generalien honentxunak inapuntitan dira. Horre pintxutxu zerrenda buru. Oin ez dugu esan gure horrepe, are txapelunetako benik, zeperatxo bati dabilena ondo joku non ezkero, irabazilik izue. Hori ondo ten da. Beti gora doina ondo jutia. Arruan, guztu. Gero bikotea ere egin behar da, Batzutan kanpora. Askotan ezen nahi dut norbaitekin hobeto konpontzen zara, eta hori ikusten da aficionatuetan, ikusten da profesionaletan, ikusten da ume mailan izan dira bikote ondo ezagunak izan direnak, naiz eta ez izan munduko txapeldunak, baina izan dira. Bize bat ondo iten ez da benak. Ez da batzuk alde hondize honetan bikotien sumartu, edo sumartu ez jokua. Bai. Zaten da. Gero izaten dira, aficionatu mailan ere batzuk gelditzen zaizkizunak bikoteak ja eginda. Joratzen ez, Diaz okinena. Zenbat partida jokatutakoak. Bueno, hemen gara, estreinekoa egin dute, eta baita bigarrengoa ere Olaetxeak eta Lizeagak. Hau sakez, eraman beharreko sakea zen, pilota pixkati bili eginda egia da. Baina ez min egiteko moduan. Eruteko moduko peloti zen da. Beraz, bigarrena badute, Olaetxeak eta Lizeagak, eta lehendabizikoa sakez. Hor da. Josu Olaetxea Naparra. Eta hau ere. Sakez. Bai, Sotamanoa zeigarren kuadrotik. Bai, eusteko zeurantzen dize dira. Atzela dizen dago erdi doin peloti izen da, eta hori izta dizen aide zartzoko peloti doin. Bolea, seguru, ondo horrestetan da, nahi ezkero ondo da, bai. Bai, gero aurrekoa atzelariak galdu baldin badu, 2 eta 4koa. Aginan lagundu nahi edo zerbait egin nahi. Eta kalte gehiago kasu horretan. Hori gora. Laugarren azakez. Ez, 3garren azakez. Launako berdinketa. Eta nik uste dut, hau pixkat esker hormatik gehiagi atera zaiolako postura aldatu behar izan du, baina 3 zakeak eramateko modukoak ziren. Bai, eramateko moduko, bai, klaro. Nok, edo zela. Ea. Olaetxeak jarraituko luke martxa honetan. Hau ere zakea da, eta kainean. Ailegatuko etzela pentsatu dut. Hori ere eman du edarra pilota atzetik aurrera jotzeko. Lizeagak ez du
gozatu, nik uste dut denbora gehiagi eduki duela pentsatzeko. Formaikoa tanto. Oso polita. Eta laukoa oso polita izan da. Nola gorde duen golpea, azken momentu arte. Gero esentu benipen Rekalde honek asko ez ditu lehingo ninoz, Rekalde barrez edata. Ze sospetxi ukibale hori iten da bela hongo zan apur bat atentotxoa. Sorpresa narapu dugu. Oso, gorputzatik oso gertu jo du pilota. Baina, uste dut pentsatuta zeukala zer egin behar zuen eta ederki egin du. Bost eta lau. Sakea, oraingoan eskerron maikurtuta, ederki erantzun dio. Imanol Odriosolak, Urnietako atzelariak. Zabaldu, gainean da, Rekalde, Galdek ezkerrez atzera. Gora joan zaio Ekain Lizeagari. Bizi jota etorre da, Rekaldek hori bai. Hor ondo harrapetan da pelotiei, bizi mototzata atzi mini jendau. Enrique gaipatu digu, agian Rekaldek ez duela Olaetxea ezagutuko, gehiegi ezagutuko eta agian horregaitik harrapatu duela sustean aurreko armabiko hartan, baina normalena izango litzateke Odriosolak eta Lizeagak elkar ezagutzea, bata Urnietakoa eta beste Astigarragakoa. Biak atzelariak. Eramandu Lizeagak. Gora. Agindu nahi eta tantoa galdu. Prisan Larregi, errebotera joteko atzin sartzeko. Nola edoala ez dute botako pilota hau errebotera? Nola edoala ez dutela botako? Hola, erdi jotako pilota ez dute botako errebotera. Eta, Enrique, okerrez banago, partida hasi denetik pilota berarekin jogatzen ari dira. Ba, iztopen da aldatu da. Ez dute aldatu ez. Bueno, ez dut uste. 6 eta 5. Golea zerantzun dio Rekalde barruan, Erne zegoen Lizeaga. Hor da eskerrez. Astigarragoak eskarra erakutsi nahi dio Urnietakoari. Barruan, gainean, baita hori ere Erne efektuari, barruan tanto. Barruan eta tanto. Hor efektua eman dio pilotari. Eta 6garrena markagailuan gorrientzat. Zabalera eta gero zuloa dekadi ondoin, Zabalera ez dago asko zabaldu, baina gero zuloti zuloa. Ondoin zuloti zuloa dekadi. Dena den postura eta lekua ere aproposenak ziren, pelota etorri zaio nahi zuena egiteko. Baina, egin behar da. Jarraitu jolar, ezten da eukeri hartzen da nien eintanto. Bai. Aurkari erabiti egingo dio, alba du. Koitu bera, oso bera, 7 eta 6. Horrengoan ere, ez zegoen leku txarrean, baina ez du asmatu, begira. Orain errepikapenean aurretik ikusiko du oso leku honean zegoen. Hone bai eutxi dio pixkat eta pilota oso bera etorri zaio. Agian horregaitik. 7 eta 6. Zake gurutzatua. Berriz ere txokoaren bila.
Aurrelariak esan behar atzelariari, ea bazetorren edo. Hori alderantziz izaten da. Arruan, ondo. Hau ere ederra daba. Bote natural egiten badio. Baztertu egingo da. Ondo. Hor gainetik pasatu nahi izan du, baina arruan. Urmabikoa eraman nola edo ala. Bueno, Rekaldek. tanto gogortxu inguen, Bai. Sartu dira partidan. Espalditxoan lau pilotariak. Berriz ere Urmabikoa. Ziste bat ibili den pilota. Kanpoan izan da. Kanpoan izan da, baina hau ez da Rekalderen okerra izan. Olatxearen tantoa izan da, bai. Batera eta bestera ibili behar izan du Dimakoak. Eta azkenean, nik ez dut uste puntan utzi nahi zuen, baizik eta nahiko lan bazela hori eramateko. Gainera tira egin du pilotak, eta orduan frontizean jartzea nahiko lan bazen. Frontizean jarri du, baina egur hotxak nabarmendu du pilotak punpa botea kanpoan egin duela. Urrutitik berriz ere Rekalde zakeri erantzuten. Hor da Rekalde. Lanean jarri du Ekain Lizeaga. Zigarrago atzera. Oriozolak eutxi. Pilotak behera egintu frontizen. Helengo botean izango zen, baina bai justu ere. Hori ere gainean. Garbi dabil. Eutxi. Berriz ere protagonista bi atzelariak. Otaman dauzatzera badulekua eta eraman du Lizeagak eta aurrera ailegatu. Ze korrikaldi egin duen, Bai, jokun da. Gure ondotik jodu eta hurrengo pilotak adan bigarren kuadroan zen. Hanka bizkorrak bai, baina igerri ere bai, Rekalderen jokaldiari. Unannuako aurrelariak eraman eta tanto. Berriz ere tantu orekatua, baina berriz ere Olaetxean trebeziak gainditu du Xabier Rekalderen defentsa, eta nik uste dut gorriek eskatu dutela atxeden aldia, ikusiz zeinako berdinketa eta gero izan diren 3 tantoak 3-ak urdin izan direla. Eta mentxe dituzu elo protagonistak. Estela bero. Gaur ez dakazue, bero gailua jarri beharrik. Ez, gaur ez dagoa. Bero gailua jarri beharrik. Bueno. Deskansoa gustora hartuko zuten lau pilotariek. Gauz asko gertatzen ari da partidan zehar, eta erritmoa ere esan daiteke nahiko erritmo bizian jokatzen ari direla, eta horregatik ez da harritzekoa, 15 tanto jokatu eta gero atsedenaldia hartzea lau pilotariek. Momentuz gogoratu, lau eta huts aurreratu dira gauza hundirik egin gabe, egia zen Rekalde eta Odriozola, baina gero are eta gutxiago eginda jarri dira aurretik. Aurkariak, Olaetxea eta Lizeaga, izan ere, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena, beraien bigarrena, hirugarrena eta laugarrena, zakez lortu dituzte. Unannukoak eta Astigarragakoak.
Eta beste bat egiteko ere aukera badu. Josu Olaetxeak sakea berak duelako. Atera du, arro. Eta asko atzeratu nahirik. Uts, baina gainean. Ormabikoa, ederra. Haze pilota eraman duen. Horren bolea atzera. Utzi. Eta astindu. Lizeaga, Gorriosolak nahiko lan izan du, hori eramaten. Hori ere usteko hobea zen, hartzekoa baina. Rekalde. Zabaletik, bildu Olaetxeak. Hor da Rekalde berriz ere lehen Sotamanoz esker Ormabikoa zen nahi du. Ederki jodu. Hori gainean intentzio handiz jotakoa. Eta berak nahi zuen bezalaxe. Atera da errematea. Pilotak erditxosta egin du. Gero oso bera egiten du horrelakoetan. Nik uste dut aurreako pelota zuen Rekaldek Zabalea moztu da geni. Zabalea bai frontoin erdi zen itxitza eskuman pelotia. Da handik eukerako gero Olaetxeak zuluen moztu eta txostiteko. Bai, gero eman dion efektua ere oso egoki izan da, eman dion efektua, bai, nondiz etorren jokaldia zen edo, ezta? Bai, nondiz etorren jokaldia aurreako pelota zuen eitza erregaldu. Bai. Ero bestien amaitu. Gero, hori, amaitu behar da, Bai, amaitu bida. Hauek ikusten da dagoeneko aukera ematen badiozu ez dutela barkatu. Zake luzea, barruan ordea. Earki eskerrez, motore asko. Gorriosolak eta orain arte behintzat, nik uste dut bikote urdinen biak ari direla ondo, baina Josu Olaetxea meritu handiko tantoak egiten ari da. Bai, oso ondo. Partidu... Bai, entretenigarria eta hemendik aurrera garbi dago Rekaldek eta Odriosolak zerbait egin beharra daukatela, zerbait pentsatu beharra daukate. Pelota berriak ere izango dira, edo pelotak izan nahi dut. Orain arte partida honetan erabili ez direnak ere izango dira. Eta aurkariek 5 tantu errezkan eginda, aldetxo garrantzitsua lortu dute erdilanetan gaudenean. Eta orain, bat gehiago, pilota hori txapara joan delako eta gure herrian esaten den bezala, hori ere argiak itzaldu da ere gau ez falta. Bai. Hori ez dago hor lan handirik ez dut izan epailek. Edarki entzun bai da zehartzeioen txapak Zaldibarko Olazar pilotalekuan. 12-6. Orain Zabalera propio ateratakoa. Gorputzea sartu zaio ala ere, bentsa. 8 erditik eraman behar izan du Odriosolak. Lizeaga. Horrentxe du aukera Odriosolak bizkarra erakusteko aurkariari. Eta bizkarra ez dio erakutsi, baina beraien 7. lortu bai. 7 eta 12. Hau, erraz ematen du, baina hor, lehen da bizi, korrika barrualde egin behar da. Gero postura hartu behar da. Bostin deula atzela behelekun ondata hori ez dauzetan hartu Lizeaga behelekun jarri jonda. Ez da izan Lizeaga atropellote dekola. Bostin nahi desartut zer eiteko. Bai, eta gero bere buruarekin azarre. Ez dut eraman hori, baina bueno, hor pixkat ikusi ere egin behar da. Hor da berriz ere. Hori hartzi, bien, sakia... Kentzeagatik, ez? Hori... Lizeaga ondo jogatzen da. Bai. Galdu gutxi eta ondo atzeratzen du, ezkarrez ere oso ondo moldatzen da.
Hortxe duzue, Lizeaga. Aire hartzeko mokoa, ala ere utzi. Eta berriz ere, bi hartzelaria protagonista. Gora! 13-7. Pilota goiko txapara. Goiko txapara iez egin dio. Horrek apunta biten dio, horrek deskoidu, horrek errez galdutako pelotak. Gero tanteuen bentajit emoten da, emototzen guzti. Ezberdina da, aurrelariak ezkerrantxoa jo eta kontrakantxara joaten bazaio, bueno, arriskatu egin du, baina pilota honek ez zuen arriskurik. Hau da, galdutako garbia, baina agindu nahi gero ona etorriko delakoan, errematerako 13-7. Zakea luze. Hau ere, gustu, barruan. Ea, ez da derra, eraman ordea, Rekaldeek. Atzera, bizi, Olaetxeak. Ederra da. Azkenean, ibili egin da pixka pelota eta... Oi. Ez zuen aparte goiko txapa, baina... Azkenien sortzeko adurun bastartu diako eta... Bai gero, arrotuta etortzen diren pilota horiek, bat indarrik ez dakarte, eta zeuk egin behar diozu dena, eta... Eta harrituta nagoena da pilotarekin, Enrique. Nik, ez dakit, pentsatzen dut aldatuko zutela, baina ni ez naiz konturatu. Ez da aldatu. Ez dute aldatu, ez da? Pilota berarekin jarraitzen dute. Ona izango da, ero pizendako ona izango terri horre zen bide ona. Bai, baina, dagoeneko 21 tanto jokatu dira pilota berarekin. Gustora daudela garbi dago, bezala aldatuko lukete. Orain, urdinek ez aldatzea, nahiko normala da, baina gorriek zerbait pentsatu beharra dut bate. Goiti bera ondo. Hori ere gainean da... Ai, ama, ez da konpondu. Poderosola, baina tanto alortu du. Ez dakite zote duen nahi izan Lizeagak danen gainetik pasa. Bai, pritxea jotoko. Azkar xamar joan da, bai. Azkar jo nahi zuen, besteak txilipurdik azebiltzala ohartu denean. Begira, hemen elkarri traba eginda, hor zulo handia zegoen. Ondo xamar jo eskio min handia egiteko moduko egoera zen, baina horretarako horixe egin behar da, ondo jo. Genti mordoska ikusten da, baina Kineli €100, €100? Ez dira txarrak, Hoize, ez que 100 lagun ibiltzen dinien, 100 € horri biltzen, €140 gaur. Gente pilu dut, ontoien. Zarrera oso politia, bai. Eta nire barruan, atzera. Bate esango dugu, zer dekon zehikusi Kineliek gentiak, baina horri biltzen da, general. Bai, beti beraiek jokatzen dute ohitura izaten da, bai, €4, jogatu eta... €140 Kinela notako jente mordu. Bazterraren bila, Odrosolaren pilotaka da. Eutsi Lizeagak. Otamanos, azken momentuan hartu berezon Ormabikoa, asko zabaldu da, eta hor bai, hor nere ustez, Rekaldek tanto egin izan du. Tanto iti guri zen dut, lehenko buenen bidea tanto iteko. Egia zen, zera Olatxearen errematea ere ez da santua izan, hor nik ez da egit. Baina pilota asko zabaldu da. Hemen, ea. Ba, bueno, ondo jondo. Eta gero, hemen, nik uste dut jetxi nahi zuela pilota txapa gainera edo horrela, eta ez du bere helburua lortu, beraz 15 eta 8.
zazpi tantoren faltan zazpi tantoren aldea, aldetxoa baino gehiago da. Eta aldeak gora. Eta gogoratuko dizuet aurreko partidan, Ituarte eta Urigoitia Lauterdiaren barruan, 11 izan direla, eta handik falta zitzaizkion guztiak egin dituela Txontokoak Ituartek 22 iristeko. Eta hemen ere, launa izan dira, zeina izan dira, eta zeinakotik honea, partziala 10-2. 10-2. Epa! Kaskarra egin dio pilotak, baina ondo zuzen du postura. Barruan. Hortxe dauka aukera. Rekaldek, Xabier Rekaldek. Ondo indezueti zuloa, goitxotik dejadi, baina... Igerri egin dio. Ezkerko orman auki dut. Hau ere ez da ederra. Aurrelariak hartzeko ona ez. Denbora eskatu du Imanol Odriozola Urnietarrak ikusiz aurkariak asko egin dutela aurrera eta 22ko hori gero eta gertuago dagoela. Ematen dugu partidu ja apurtute dugula. Bai, batipat ez delako ikusten gorriek nondik atera dezaketen partidu hau aurrera. Hau da, batzutan izaten dira aurrelariak errematatzaileak direnak eta ben asmatzen badu agian bolara bat hartuko du edo. Joten dugu, Rekalde bizi joten dugu, gero ondino gaztetxo ikusten da. Denbora izango du. Eta gainera gaurko partida oraindik ez da bukatu, Egia da, 17-8 alde handia dela. Baina handiagoak izan dira pilotalekuetan. Hortxe dituzue, errepikaturik, hainbat jokaldi, gure lankideen ustez. Erakusgarrienak. Eta benetan, tanto ederrik izan da, gaurko partida honetan. Atzelarien artean hobeto ari da Lizeaga Odriozola baina nire ustez pintzat aurrean dago alderik handiena. Bai, aurrien aldean dizu. Olatxea desente hobeto ari delako Rekalde baino. Bueno, egin behar hemendik aurrera ze gertatzeten. Zake luzea bintzat bai azteko, edarki erantzun dio, Rekalde. Ez dijo aldeko derrera. Atzera erabat gozatu gabe. Hau ederra daba. Egira, ze pilotak da bolita. Hortea zazpian, 10-etik, eraman Odriozolak. Hanketara. Eutxi ordea Rekalde gondo. Barruan, Sotamanoz, hori ere barruan. Nahiko zorte izan du hor. Lizeaga. Ea zer egiten duen pilota horrek. Horrek ere baztertzeko gogoa zuen da. Baina, pelota zuen. Bai, horrez ere. Oso urruti frontizetik. Imanol Odriozola. Hau ere gainean da. Barruan, bere burua saldu du. Orain Ormabikoa. Eta atzara jugadi ditzen Zabalin, hirugarren tantu. Zabalin jugadi ditzen galtzen da. Bai. Eta horri eustea nahiko lan bada. Eusti ero pelotazu, lau kuadro bostera, eskerreko normala. Jarri arrotu pixka denbora eman, zeure lekua berriz hartzeko, edo zerbait zaiatu, baina ondo egiten du jokaldi hori. Ez da, lehen aldi egiten duena, eta hor bai, hor puntan lagana izan du. 18 eta 8. Zake erdikoa, eutxi behar den horietakoa,
Eta berrez ere Armaiko. Oso ondo. Oso ondo. Zaka errestoan pilotak zuen indar egoki horia probestuz. Ze ederki eta ze erraz egin duen Normabikoa. Ze jokaldi polita. Berak ere neko zalantza bazuen ailegatuko zen. 19 eta 8. Hautsi egin zaigu partida. Ez dakik guztiak bertatu duen hemendik aurrera, baina partida hautsi egin da. Keinuk egin gabe utzi. Ola etxeak Lizeagari badakielako orain astintzen ari dela bere atzelaria. Ondo botata, oso ondo. Batet erditik eta, bueno, azpi urtotza hori bale, hori parkatzen dut. Bai. Dana gonduz, leku honien hartute, batet erditzen hartute, arriz gaute azpi urte. Hau berrez ikusteko gogoa daukat. Ze ondo hartu duen postura, agian... Toko jonien, batet erditzen. Eta zabaltzeko aukera guztia zeukan, ezker horma bertan ez, baina leku honean zeukan, besoa zabaltzeko ere. Horrek ez du penarik eman behar, batipat amartanturen aldearekin aurretik zoazenean, jakina. Ogeinakoak hori egiteak horrepa ematen du mina. Baina... A ber, gorrezeko ontxerrea zinotxo madugen. Ez topedentan, oin be pilotek aldatu da. Ez, dut aldatu, ez. Gora. Bueno. Mar. Oine gentiek euparaka, emetik eurrera, kineli eunde €100 eta kinelan da, hola, tanto errezba galtzen da, da genti pen hartzen da. Erdian, 11 eta 6. 11 eta 6. Eta orduan esan nahi du, normala dela gorrien aldeko apustuak asko izatea. Ez da normala izaten 11 eta 6 urdin jartzea, eta gero 22 eta 14 beste aldera. Ez da normala izaten. Baina, hemen izango dira, bakarren batzuk 11 eta 6 jarri dutenak erdian, Amaika eta 6, bai, Enrique ari da begiratzen, nire ustez bintzat, 11 eta 6 izan da. 6 eta 11. 6 eta 11, bai, urdin aurretik, bai. 11 eta 0, 6 eta 11. Bai, lauta utxe egon dira Rekalde eta Odriozola aurretik, gero 5-4 Ola Etxe eta Lizeaga, gero 6 izan dira, eta segidan egin dituzte urdinek, 7, 8, 9, 11 eta 12. Beraz, lan erditan, 6 eta 11, eta horret ikusi egin behar. Kinela generalin kontetan da lehenengo gorrezea. Bai, ez nola erin nintzen. Partidun bat tantu itak dana kontetan da da urretik. Urdinei buruz harin nintzelako da, bai, baina garbi laga dezagun. Erdian 6 eta 11 zela. Eta bukaran ikusiko du, partidak itxura urdina du. Baina, gorriek ez dute nahi, zaldi batik garaipenik gabe etxera joan. Gaina ederra, oso ondo Rekalde. Indarra, efektoa, norabidea. Ezkerraz, zulora ondo aromatetan da. Horrengoan mintzat, benetan dutore. Lehen bai, ezkerraz zulora. Horrekoan nola hartu duen, bezoa nahikoa zabaldu du, arriskatu ere. Eta arriskatu du, eta orain urdinek. Hartu dute atxeden alditxoa, nolabait mozteko gorrien boladatxoa. Lautantu errezkan, segidan, egin dituztelako. 12 eta 19, Enrique, gero agian denboraik ez baldin badaukagu ere. Aipatu dezagon, datorren ostegunean ere hemen izango gara. Baldakizue gutxi gora bera ze partida izan daitezkeen edo ze itxura daukaten. Buruzoin
Leuterdi barruen ez dakit fiko. Oraindik zerak, gero favorito diren horiek edo zuen ustez hobekin ibil daitezkenak horiek zer dauzkazue, gordeta gerorako edo? Horrek atzeroa sartzen dira. Binaka jokatzen dabe, Karregal, Ibarlofa, Etxaniz, Olide. Bueno, Karregal da, dagoeneko pilotari eginak, Bueno, horrepe goiko puntan ez daz, bekuen bez. Da, buruz ez dakit. Bat... Kortazar da lapento. Abesti enaz gok gogoratzen. Egingo dugu. Kontua da bintzat. Rekalde Kortazar. Rekalde eta Leuterdi barrukotik, zeneuken eurrelarik, demonstratukeri jokatzeko suplente moduen Binaka. Irebazten badau, segidulik eurrela. Galtzen badau... Beraz, gaur irabaziko ez balu, datorren astean Leuterdian jokatuko luke. Datorren astean Leuterdian. Kortazarren kontra. Kortazarren kontra. Da, bigarren partidua, Ibarlofa... Karregarri Ibarlofa... Aurreko errematean. Ibarlofa Etxaniz Loza. Bueno, datorren astean ere plan politxe izango dugu, ez? Datorren astean partidu politxe deuz. Lehenengun Oliden izan, Etxaniz Loza. Loza batzelari ona. Bai, lehen urtean ere izan zen, txapelketa honetan. Bai, oinguen lehenguen partidu hona iban, lehenengo partidu asko guztu zen. Oingun Karregal da pelotari ine di, eta Ibarloza, bueno, nahiko inek. Partidu horra itxengo da lauztot. Hemen bikoteak hasi dira azaltzen, Senar eta Oliden, eta esan da bezala Etxanizek eta Lozak bian zituzten Erkiaga eta Emaldi, beraz jende indartsu dago eta ez da iritsi gainera, txapa gainera zen nahi dut, beraz 21 eta 12 bakarra falta. Olaetxea, Josu Olaetxea Unanukoari eta Ekain Lizeaga Astigarragakoari. Eta horretxen bila egingo du korrikalditxoa. Naparrak bere abaita zakea. Pera du luze Lizeaga. Odriozolak barruan goiko egurrak ere ez ditu aparte izan. Hori ere gainean da ezkerrez orain Astigarragakoa. Rekaldek behartu nahi bikote gorria, baina erabat behartu behintzatez. Eta gainera, gero berak galdu pilota. Niretzat, kasi markagailuan alde gehiago izan da joko baina. Bai, eske erregalu gondia markagailuen da. Bai, erregaluak izan dira eta danak alde batera etorri dira. Bai. Eta... Bai, eta gaurko partidotako protagonistetako bat, hain zuzen ere hemen dut, Lizeaga Astigarragakoa. Bueno, ari ginen komentatzen Enrik eta biok, bueno, lehen da bizu zorionak, jakina.
Ari ginen komentatzen biok, kasik aldea handiagoa izan dela markagailuan jokoan baino. Momento batean ematen zuen nahiko parekatua zendetela bi atzelariak aurrean ere aldea handirik etzegoela, baina bapatean partida puskatu eginda, zeina egon zarete? Bai, jokua hortxe ondo, bi parejak horre biliga, bata bestiekin, baina suertez, gaurko suertekin gehiago asmatu Olaetxeak aurrean, eta atzien heltzen segitu dugu, eta galdu gabe saiatu gara goraino jotzen. Bai, gero, zan behar da zuen partidu honen egin duzuela, ez dugu kontutan hartu, baino galdutako pilotak gutxi, eta errematean beti galtzen dira bakarren batzu, baina orokorrean ikustu dut zuen partidua ona izan dela. Bai, esan dugu, azkenean partidu irazteko, alik eta gutxina galdu eta aldeun egin da. Asko ez ditu galdu, komo ere nahi zen, baina, Olaetxea aurrean asko asmatu, eta gora jo, azkenean. Gero, kuriosidade bat gelditu zait, hain hona altzen pilota hori, ia partidu dena pelota berarekin jogatu duzue? Ez, ona ez, baina nire nintzen botea gartzen, baina ikusi dugu kontraioak ez daudela oso komodo pelota horrekin, da esan dugu horrekin bukera arte. Batzutan hartzen da, aurkariari komenietza iona. Hoi da, askotan zu hain ondo ibili ez arren, bestia aukarra ibiltza ba, hortxe da, kakua. Izango da aurkaririk, txapelketa honetan gora egina ala, aurkariak azalduko dira. Bai, ez dut egiten, lasai. Erki, gozatu garaipena eta zorionak eman lagunari ere. Bueno, eta hause, partida honek eskaini duena, edo gaurko jaialdiak eskaini duena, bi partida polit ikusteko aukera izan dugu. Eta nik uste dut gaur hemen bildu diren pilotazaleak orokorrean gustora aterako direla pilotalekutik. Kinela asmatu dutenak, bai gustorago, baina orokorrean pilotazalea ere gustora aterako zela. Kinela asmatu dutenak gustorago, baina ostantzien ez da izen festivalik oneneteiku, bai, erditik oraku, ikusteko morokua. Nik uste dut jendeari esan behar diogula datorren ostegunean gaur 8 ere berriz hemen izango garela, eta berriz ere, ordu honetan eta horrelako pilotaleku eder batetik oso plan polita dela, bai telebistaz ikusteko, baina baita bertara etortzeko ere. Ingurukoek dienak eta bertara etortzeko, onino egualdi jo gona du, egualdi otzainaren kalefatzen gona dut, ez dago ardurik etorrelik otzen bilurri parik eta. Oin, etxin eurrintxuatik eta etortzeko dukerek ez dago na, etxin bikusilik. Gaur egun, zaldi barra etortzeko ez dago inongo ahalegin handirik egin beharrik. Horixe beraz gaurkoak eskaintzeko zuena, eskaini dizueguna, eta zita jarri dizugu, gaur 8 berriro ere hemen izango gara, ordungo partidak zer eskaintzen duten, guk gustora goaz etxera. Gazteak ikusi ditugu, pilotari berriak ikusi ditugu, gauza politak ere 11 izan dira, beraz, gustora etxerako bidean. Eskerrik asko zuen erretagatik, gusto baduzue, gaur 8, hurrengo zita.